kafe bat, zenbatzaileak. Aupa lagunok, tabernan gauzak eskatzen eta eskaintzen ikasiko duzu. Egunon, kafe hutsa mesedez. Eta zuek, kafe bat nahi duzue? Bideo honetan, Amaiak Ikerri kafe bat eskainiko dio. Kafe bat, Iker? Bai, Hutsa ez da? hori da. Primera. Baina deskafeinatua, mesedez. Deskafeinatua zuk? Gaurko 3. kafea da. Astelengo gorra, Kulakoa. Tabernan, zerbait eskatzean, kopuruak adierazteko zenbakiak erabiltzen ditugu. Kafe izena da. Eta bat zenbakia. Bat zenbakia izenaren atzean jartzen dugu. Kafe hitzaren segidan zenbaki bat badago, ez diogu A bukaera jarriko. Bi zenbakia izenaren atzean edo izenaren aurrean jartzen dugu. Kafe bi edo bi kafe. Bi kafesne mesedez. Gainerako zenbakiak izenaren aurretik jartzen ditugu. 4 garagardo atera mesedez. 3 ebaki eta 5 kafesne mesedez. Ordena adierazteko zenbaki ordinalak erabiltzen ditugu. Eta euskaraz honela adierazten dira. Zenbakiari garren amaiera jarriko dio. Ni Olabarri kalean 4. atarian 6. solairuan bizi naiz. Zenbaki ordinalak honela idazten dira. Zenbakiari garren bukaera eranzten diogu edo zenbakia eta puntua jarriko dugu. Ikusi adibide hauek. Ikerrek 3. kafea eskatuko du. 2. menua aukeratu dut. Adi, lehenengo edo lehen ez dira garren atzizkiarekin eratzen. Gainerako zenbakiak bai. Amaiak lehen edo lehenengo kafea hartu du. Lagundu esaldiak osatzen irudietan agertzen den kopurua adieraziz. Garagardo atera mesedez. 4. Kafe favorez? 1. Eman izkibidez parentesean dagoen zenbakia. Ni Olabarri kalean solairuan bizi naiz. 6. Amaiak kafea hartu du. Lehen edo lehenengo. Kopuruak adierazteko zenbakiak erabiltzen ditugu. 1 zenbakia izenaren atzean jartzen da. 2 zenbakia izenaren aurrean edo atzean jartzen da. Gainerako zenbaki guztiak izenaren aurrean jartzen dira. Zenbakiak 1-tik 20ra. Zenbaki ordinalak. Hurrengo atalera arte!